Orokorrean bikaina izan da. Egin dugu joku plana ondo, eta lortu dugu eurak bai zeroan geratzea, bai izan da gure azkenengo objektiboa, ondo, bikaina. Lehen zatian, Jaunez eta Javi izan da taldea, bigarrean bizka bat ondo kokatuta egon zarete, eta inolako arazorik gabe. Bai, nik uste dut orokorrean askoz gogorrago izan gara gu, lehenengo aldian batez ere, oso ondo urten gara, lau ensaio da sartu dugu lehenengo aldian, partidua ia erabakita zegoan, eta 5 puntua guretza ziren, eta bigarren aldian jolastu dugu pizkat zabalago, desberdina, eta horregaitik eurak bai baloia eukin dabe, eta batez ere itxi dabe aurrean baloia, ondo, baina nire ustez orokorrean gu eurak baino behago izan gara.